Venga, así danzate, no para el cuco. Tranquilo, vos, venga. Bueno, teatrero, Aguiluarte. A ver, pancarta de Atxetik, lekukoduna que zirenak, ¿vale? Venga, orain laurokoa dauzkagu gurekin, lauro ikastorakoa, txalumeno gabereietza! Korrika den alde, euskararen alde! Zuen lasai, ez dago prisari. Disfrutatu baina lekukoa manbea baino alkoago, mesede, hori da. Elkarren artean konektatzea, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lan badakataldean operatu zurena. Kanta da, gizue! Biaren arnasa sentitzen da, korrika bat horrenean. Zugabe, Abelda posible, online haurretanen, dena da posible. zuek gabe korrika ez da posible. Zuek euskaldunorik gabe ez da posible. Laurorik gabe ez da posible. Opa zuek, etxarona! Eta mugitu! Zuek pankartaren atzetik, ez aurreratu hortik. Hori trampa da. Trampa duro. Klika! Antena, biba, besoa gora! A ver, nahi duzue argazki polit batean agertu? Orduan danak pankartaren atzetik. Espaloikoak esarete aterako argazkia, bale? Horregatik da importantea. Zuek ba, zuek importantera zen. Edertuari zarete, venga, tipitapa, tipitapa. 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 Lasai, galduko duzue kontuz hemen molardoekin, Venga, Lauro, mi esker. Lasai, tranquilego, betu, ez galdu inoratzea, bale?